Aurreko urtean ez gendun aukerarik izan, eta esan digutenez ikaragarri polita da, eta garai hauetan ere horrelakoak egin behar dira. Gu ilusioakin, da berze topatzen dugu, ondo pasatzeko asmoakin, horrelako musuko honekin da, bizkat desberdina izango, baina ilusioakin ikusteko. Oso posik, naiz eta adindu nahi zen, usten dodano daukagula hemen bihotzin horrelako neskatu txiki bat, edo mutiko txiki bat, edo bat zeo zer txiki ze, eta orden horrei postasuna ematearen. Eta jaber zer ateratzen zaigu. Ilusio handiakin, oso polita da, eta parra ite deu, hoize beharra daukagu, pues jazta. Entzun du zirkua oso ondo dauela, beste jente batzuk ikusi dauela, eta animauta gara etorri gara ikustera, geizki. Geizki bat ez behu miekin, ez da? Bai. Bero, gainera gaur bero ondixea dut, eta karpa barruan ez dakigu, pentsaiken du berengo dauela bebai, así que prest gatu. Bueno, nor daukago hemen? Bertako txerifa, edo zuzendaria, Iker Galartza. Ja, nekatuta egongo da, baina emanaldia zen moduz, Iker, kaixo? Bueno, emanaldia ondo fallo batzuk inditeu, baina, ni mejoratzeko egun asko diteu aurretik, eta jungo, ez poliki neurri hartzen, tamaina, pista haure handi xamarra ite zaigu, gu ohituta gaudeneako, eta, baina, gaur denake nervio puntu horrekin geunden, tensio handia gendun, gauzak ondo inei genitun, eta jendea lasai egon zedin. Eta ja, izan gutzako importantena, jendea lasai egotea, gustoa, distantzik mantentzea, ningo kejaik ez izatea, eta gero ja hortik aurra, emanaldiak ja, baina esizkio aurre indu, ez da. Amaian Etarrea komentatu digu izugarri ondo pasaduela, bera umetxo bat da, beti izan da, baina esan dit berak txalos zaparra da handia. Horren beharra, gure zirkuaren beharra nabaritu alduzu, Zenolako sensazioa izan duzu, Bai, jendea gogotxu da hola antzemate gendun, jendea hasieratik txaloka, disfrutatzeko gogoz, hor beste emakume batek esan duen bezala, barruko ume hoi ateratzeko deseatzen, eta parra egin, eta pixka bat, egunero bizi ditugun, azken egun hauetan, eta azken hilabete hauetan bizi dugun egoera guzti hau, kanpoan utzi, eta hemen, sartu, hemen atmosfera honetan, magia bizitu, poza, ilusioa, eta abestu, eta, nik uste horren beharra denok daukaula, ez da? Terapia moguko bat, orduan. Iker, terapia moguko bat, gure zirkura joatea, ez bakarrik aurrentzat, baizik eta guztientzat izan daitekena. Karpa izugarri handia daukazue, hor Portugaletik ekarri ja, batez be, distantziak bermatzeko. Hala eta guztiz ere zenolako zailtasunak izan dituzu, edo zer izan da zailena berriz ikuskizuna egiteko, Iker? Zailtasuna izan da, bakoitza bere etxean zehola, eta guk ere telelana egin behar izan deula, eta burua bueltak hasten da, ez nerea bakarrik, artista guztiena, eta hau ingo bagenu, beste ingo bagenu, baina, klaro, inorrek ezin du bere etxeko salan trapezio bat zintzilikatu, ez da? Orduan, zirkoa montatu arte, ezin ginen, ensaiatzen hasi, eta ezin gendun dena bateratu, eta gero gertatu zaiguna izan da, zirkoa montatzen denbora asko pasa deula, eta eskerrak eman behar dizkio, Orioko udaletxeai utzi digulako gauzak kalma handiakin, eta poliki, eta ondo egiten, behartzan bezala, eta egunak izan ditugu, ensaiatzeko, eta etxetik denok ekarri dugun hori, bateratu, eta hemen pistan denok elkarrekin lan oso bat iteko, ez da? Hori izango da, uda honetarako dagoen beste nobedade bat. Ze normalean, Iker, herri joaten zineten, baina aurten, egoerak ala baldintzatzen duelako, hor Orion egongo zarete, uste dut abuztuaren erdikaldera arte. Komentatu, baten batek zuen ikuskizuna ikusteko aukera nahi baldin badu? Edo berak nahi baldin badu? Bai, abuztuaren erdira arte, eta jendea baldin badator, luzatu behar bada, luzatuko deu, eta gu horretarako gaude, eta abuztu bukaer arte hon bar baldin badeu, eta beste 8-10 emanaldi gehioin, ze garai batean, gure karpa txikian, 2 emanaldi egunean iten genitun, baina guain berriz, bakarrakin egea, poliki, lasai, jendea dena ustu, dena garbitu, eta egunean emanaldi bakarra ite dugu. Orduan, jendeak gure zirkura etortzen jarraitzen badu, guk segiko dugu hemen, Orion, hau da gure zirkoa ikusteko aukera, aurten
Orion. Eta hemendik ez ga muituko, ja instalazio guztiak perfecto dauzkaulako, ezta? Eta bere hortan utziko ditugulako. Vale. Sarrerak lortzeko takila, bertan takila izango duzue, baina beste era batera ere, esan nahi dut, online edo webgunearen bitartez lor daitezke edo nola? Bai, gure zirkua.eusen eros daitezke online, eta gure web horrian, eta bestela, atxaldeko bostetan, egunero, hemen takila txartelegia zabalik egoten da, eta bi eratara egin daiteke. Eta, esan, jendeai, lasai etortzeko, gaur izan direnek, ez da ezakete hau, etortzeko lasai, aforoa badakigu 150 daukaula, baina, gutxixegokin gabiltza, jendea eroso egon dadin, lasai egon dadin, eta zirkura lasai etorri eta bakarrik gozatzea etor dadin, bai. Hoxe da, gozada bat izango da, Laster Oriora joatea, gure zirkuaren emanaldi berria, eta ikuskenzun berria ikustera. Iker Galartza eta bere artistak. Zure bai. Bai, jakina, hori esaten nahi nahi. Ze gaina, Iker... Bai. Iker, gaina esan dizut, joango garela, zergatik, gaur denboraldi honen azken saioa da, eta orduan horrek badakizu zer esan nahi. Oporrak ditudala. Eta oporrak hemen inguruan pasatuko ditudanez, edo, bisitatxoa egingo dizuet. Egingo dizuet. Bai. Bisitatxoa, emanaldia eta gero afaltzea. Hemen Orion leku ederrak badaude eta afaltzeko ere. Bai, niretzate oso erakargarria plana batez be emanaldiaren ondorengoa. Bakizu. No, eta berak baki. Ai, Iker, eskerrik asko, eutxi goiari, izango gara ba. Izango gara, sagardo batzuk edateko. Aio!